Ongi etorriak ikusleok, herri-herri saioa sakanara etorri da, hain zuzen Etxarri Aranatzera. Lehenik eta behin, Eneka Maiz alkatearekin mintzatuko gara, eta ondoren, hainbat herritar ezagutuko ditugu. Saioaren amaieran berriz, bisita gidatu bat egingo digute herritik barrena. Goazen ba! Etxarri Aranatzen gaude eta herria kokatuta nondik norakoak ezagutzen hasteko Zerro Berik bertako alkatearekin hitz egitea baino. Nere alboan dut Eneka Maiz, egunon. Egunon, ongi etorriak. Eskerrik asko. Gure herrira. Lehenik eta behin, gure ikusleak kokatzeko geografikoki nola azalduko zenuke, non dagoela Etxarri Aranatzen? Etxarri Aranatzen dago Sakana eskualderen erdi-erdian. Nafarroaren ipar mendebaldean eta Euskal Herriaren erdigunean, hementxe gabe. Eta administratiboki ze eskualdea? Sakana eskualdeari lotua dago, gure herria. Zerbitzuei dagokionez, udalak berak zein eskaintzen ditu bere aldetik eta zein mankomunitatearekin mankomunean? Bueno, baditugu eskumen dezente, udal moduan, ura, argiteria, garbitasuna, hirigintza, zerren kudeaketa, artxiboa, kultura, gaztedia, festen ospakizuna, hilarria, hezkuntza, liburutegia, isialdia, musika eskola, hainbat. Horiek udalak bere aldetik. Udalak propio, bai. Eta gero, Sakanako mankomunitatean baditugu amankomunatuak zaborra, euskara, kultura aniztasuna, eraikinen zahar berritzea, kirola, eta orain, badaukagu proiektu bat sortzeko zerbitzu berri bat mankomunitatean aukera berdintasuna. Bestalde, UEMan sartua gaude, beste mankomunitate batean, euskararen arloa lantzeko, eta badugu beste imaterrirekin beste mankomunitate bat eratua, gizarte zerbitzuen mankomunitatea, gizarte arloa kudeatzen duena. Gutxi gora bera horiek dira, lantzen ditugun arloak. Ez da gutxi, eh? Ez, asko dira. Eta, bueno, zerbitzu guztia bekontutan hartuta, zer da zure ustez hobetu behar dena edo herriaren zat? Bueno, zerbitzu guztiek dute zer hobetu, dudarik gabe. Horren badugu erronka berri bat eta da uraren gestioa nola egin, txarriko udalak ura gestionatzen duzu zenean, eta orain Nafarroan eginda urari buruzko hausnarketa orokor bat, plan zuzentzailea, eta hor uraren gestioa mankomunitatera pasa, ez pasa, hor eztabaida edo hausnarketa horretan gabiltza, eta epe luzera gai hori estrategiko bezala edo hartuko dugu eta hobetzeko eta aldatzeko, esate baterako, baina beste asko ere badira dudarik gabe hobetzekoak. Zerbitzuak alde batera utzita, gaurkotasuna duen gaia da Nafarroako gobernuaren lege proiektua, udalmaparen berrantolaketaren proiektu hori. Proiektu honen arabera Nafarroa 11 eskualde izatera igaroko litzateke. Nola ikusten duzu proiektu hau, zertan eragingo lioke Etxarriri? Okerrez banago, azken zirriborroan, 12 eskualde izango dira, Zangotza eta Pirineoak berezi direlako. Proiektu importantea da, garrantzitsua, toki administrazioan azken 25 urteotan egin den aldaketa eta hausnarketarik handiena, bi urteko parte hartze prozesua ekarri duena, eta guk hartu dugu zuzenean parte prozesu honetan. Propio Sakana mapa zirriborro horretan gelditzen da gaur dagoen moduan, eta beraz Etxarri Aranatzen Sakanaren baitan egonda. Aldaketa estruktural orokor gehiegi ez dugu izango. Baina bai suposatuko duela beste kudeaketa eredu bat orokorrean Nafarroan, eta uste dugu positiboa izango dela Etxarri Aranatzen eta Sakana eskualde bezala indartuko duena. Positiboa da orduan. Bai. Eta berriro, Etxarrira salto eginez, zein da une honetan Etxarriren egoera ekonomiko eta kulturala? Bueno, egoera ekonomikoa, sozioekonomikoki atzerapen bat edo egonda azken urteotan, lanari dagokionez, industria gunea ahuldu egin zen, eta hainbat arlotan atzerakada bat egon da. Orain poliki-poliki badirudi berreskuratzen ari direla hainbat esparru, eta mugitzen ari dela, eta langabezia tasa jaisten ari dela.
baina bueno, hor heldu egin diogu, ez eutsi egin diogu nolabait kolpeari. Eta kulturalki ongi, uste dut herri txikia gara, 2500 biztanle ditugu eta herri dinamikoa dela eta ekimen asko ditugula. Alde hortatik hori aipatu behar dago. Txarrin beti da ekitaldia eta ekimena eta bai, bai, herri bizia. Nortasuna duena. Nortasun handikoa. Dudarik gabe. Bai. Oso ondo. Eta ze evoluzio eman du zu etxarri arrazara, bertan bizitzea, zuk ze evoluzio bizitu duzu herrian? Bueno, biztanlea aldetik gorakada, poliki-poliki, gorakada izan duen herria da, azken urteotan ere bai, demografikoki eutxi dio horri, eta bueno, horrek esan nahi du, helen esan dugun bezala, herri bizia garela aktiboa, indarra daukana, eta erreferentziala, orduan, evoluzio polita, sozioekonomikoki eta beste arlo batzutan indartu beharrekoa dudarik gabe, baina bestela evoluzio polita, Orduan igual herriaren potentziala esan dezakegu dela partea idetza hori, herri giro hori, bizia dela. Bai, badugu herri bezala potentzialidade handia lehen aipatu dugun, herrigintza eta nortasun eta indar horri begira eta baita ere sozioekonomikoki potentzialidade handia duen herria gara. Abeltzantzarako esparruak eremuak baditugu. Industria bi industrialgune, bueno, eder baditugu, garatu eta indartu beharrekoak eta beste arlo bat baita ere aukera handia emango duena etorkizunean da turismoa. Turismo orekatua, eta egokia eta zuzena eta bertakotasunari lotua, baina uste dugu toki egokian gaudela, toki aproposa, gure basoa, gure ingurunea, geografikoki ere bai, hurbila, hainbat toki estrategikotatik. Bai, esan dezakegu Euskal Herrian herria herrian gaude, estrategikoa. Gasteiz, Donosti, Iruña, Gurutze hortan, ba toki estrategikoan gaude eta, bueno, aukera handiak ematen ditu gure eskualdeak edo zertarako. Aipatu ditugu herriaren potentzialak, baina bueno, gabeziaren bat ere izango du. Ba, gabeziak badira, bai lehen aipatu ditugu hainbat zerbitzu eta hainbat kontu. Zerbitzu, oinarrizko zerbitzu guztiak hasiak ditugu, bueno, kontsideratzen badugu zerbitzu importanteenak eta oinarrizkoenak direla hezkuntza eta osasuna. Txarrin bi ikastetxe indartxu ditugu eta eskualdean beste hainbat ere bai eta bi proiektu, hezkuntz proiektu sendo hori batetik. Eta gero osasun etxe bat ere badugu eskualde mailakoa, hainbat zerbitzu ematen dituen. Ordan oinarrizko zerbitzu horiek eta emanak ditugu eta lehen aipatu dizkizudan eskumen guzti horiek garatua ditugu. Ez dakit, esate baterako bada bat, ba momentu honetan berezik kezkatzen gaituena eta da zaharren asistentzia, Eskualde mailan bueno, zerbitzu hori, infrastruktura hori hobetu beharra dakagu. Zaharren asistentzia integratu bat, beharko genuke, ba esate baterako ba etxe bizitza tutelatuen bidez edo eguneko zentroen bidez, eta horrelako formato misto eta integratuak, zaharra bere etxean, bere entornoan atendituko duena. Esate baterako hori da faltan daukagun zerbitzuetako bat. Hori izan daiteke igual etorkizun hurbilean heldu nahi diozuen proiektuetako bat, ezta? Ari gara eskualde mailan, horren inguruko lanketa egiten ari gara, eta ea nonbait ere iristen garen. Zein dara esango zenuke neka herria ondo gobernatzeko sekretua edo modua, baldin bada? Ez dut aurkitu sekretorik edo formularik. Importantea ditzen zait, orekak mantentzea. Egin beharko litzatekena edo egin nahiko genukena eta benetan egin daitekenaren arteko oreka. Oreka hori oso importantea bilatzea. Baita ere, oreka, ba, bueno, importanteak edo estrukturalak diren gaiak lantzea eta urgenteak eta bat-batekoak eta egunero sortzen zaizkizun ustekabi horiek, Orduan oreka asko izango dira. Asko izugarriak, Orduan aritu zaitezke urgentziazko gaietan buru belarri besteak aztuta edo alderantziz, Oreka hori bilatzea ere bai. Eta batez ere elkarlana. Elkarlana udal talde edo hautetxeekin, elkarlana udalangileekin, eta elkarlana teknikariekin eta herritarrekin, batzordeetan, batzarretan, parte hartze prozesuetan. Horiek esango nuke direla gakoak.
Eta agintaldi bukaera nola utzi nahiko zenuke herria? Bueno, herri aktiboa izatea nahiko nuke, parte hartzailea, kohesionatua, indartsua, dudari gabe. Eta amaitzeko, azken galdera, nola definituko zenuke Etxarriaren atz? Bueno, hori galdera potoloa da, eh? Bueno, ba, simbologia bat edo hartzeagatik, badaukagu herriko sarreran errotondan aritz bat, bai. Gure baso ederretik hartutako aritz bat, jarria, sustraiak gora eta zainak bera. Hoi barkatu, adarrak bera, sustraiak gora eta adarrak bera, alderantziz jarria dago, ez? Ba, bueno, gure herria simbolo horri helduta definituko nuke, ez? Ba, aritz bat, ba, sustrai eta adar ederra dituena. Politia. Eta taitz batez, animatuko zinateke? Ba, hori, lehen esandako horri helduta, aritz. Aritz. Aritz, bai. Oso ni. Ba, primeran, Neneka, hoxe izan da guztia, eta eskerrik asko tarte hau eskaintzeagatik, eta horrelaxe jarraitu. Zuei, etortzeagatik. Hurrengora arte. Bale, hurrengora arte. Aio, bai. Etxarriaren atz ezagutzen jarraitzeko kulturetxera etorri gara oraingoan eta Amaia Ijurra bertako kulturteknikariak azalpen guztiak emango dizkigu. Egunon, Amaia? Berdin. Hasteko, noiztik du kulturetxea Etxarriaren atzek eta ze bete beharrei erantzuteko sortu da zen? Kulturetxea izan aurretik Etxarrik bazaukan ja zinema bat, 500 lagunendako zinema bat zuen. Eta ba ikusita hura ba zarra gelditu zela eta udalak ba Nafar gobernuaren dirulaguntza batekin ba berritzea pentsatu zuen eta berrikuntza lanak 1988an bukatu ziren eta inauguratu zen eta ordu ezkeroztik ba hemen gaude ba kultur programazioa bertan egiten. Areto ederra duzu hemen. Aretoaz aparte, kulturetxean bertan ze zerbitzu eskaintzen dira? Ba, aretoa badugu, baina baita daukagu erakusketa gela, lehenengo solairuan gizarte zerbitzuei utzi genien, lehenengo solairu osoa, ba, beharra zutelako, eta bueno, guk genukanarekin konpontzen ginelako, eta bigarren solairuan ditugu ba, ikastaro, bileretarako gelak, eta baita arain egin dugu erabileran itzeko beste gelatxo bat sortu dugu, egurrezkoa, pues, ikastaroak emateko, ba, kirol ikastaroak, dantza, eta olako gozitarako. Guztia hemen, hori, koordinatzen dira beraien artean? Eta... Bai, guk kontrolatzen dugu, eskaerak egiten dizkigute, eta guk antolatzen dugu nork nun egin behar duen bere bilera, batzarra, ikastaroa, herritarrei zabalik dago, eskaera egitearekin nahiko da, eta gero ba, giltzen sistema batekin ba, funtzionatzen dugu. Bideogela bat ere dugu hemen ondoan, eta hor ba, nahiko batzar eta bilera egiten dira. Puntualak, eta? Bai. Oso ondo. Zu kultura teknikaria zara, herrian ze kultur ekitaldi jakin egiten dira urtean, zein dira esanguratsuenak? Ba, gure saila, kultura saila, hiru bloketan banatuko nuke, alde batetik daude festak, ba, ioteak, erromeria, San Kiriko San Adrien Ama Birjina, festak, feriak, hori alde batetik, eta horiek guztiak kanpoan egiten dira, bueno, guraldiak uzten badigu bintzat, bertan egiten dira, eta gero, bestalde batetik dago kultur programazioa barruan, pues antzerkiak edo dantza edo musika eskolako kontzertuak edo hitzaldiak egiten direnak eta gero baita daukagu beste ziklo bat eta beste gauzatuk egiten ditugu kanpoan, ba musika dela edo ikuskizun desberdina direla eta hauek egiten ditugu kanpoan. Eta horregatik aurten ba orain gabiltza estalpearen gaiarekin ba, kioskoa estaltzeko nahian, edo beste zelaigune berri batean ere estalpe batek egiteko nahian, ba, eguraldiak laguntzen ez duenean ikuskizun horiek ba, bertan egiteko. Hemen alboan erakusketa polit bat baduzuelare ikusi dut, birziklapena bultzatzeko erakusketa bat, horrelako zerbait, ez da? Bai, erakusketa hau birziklat izena dauka, birziklatetako gauzekin egindako erakusketa bat da, eta Andra Mari Ikastolak antolatu du. Aste guztian egongo da ikusgai, eta ikastolako ikasle desberdinek
gela mailaka ba lanak egin dituzte bizikletako materialarekin eta bueno herritarrei zabaldua dago eta pues jendea gerturatzen da ea, ba bere seme alabak lagunak edo ikaskideak egin duten lanak ikustera. Areto ederra duzu hemen, zinemaldi moduan ere erabiltzen duzu, ezta? Bai, botatzen ditugu pelikulak, ez da zine komertzial bat, osea, guk antolatzen ditugunean, gabonetan, zerantuan, edo lakotan, botatzen ditugu pelikulak, edo ziklo baten barruan, o emakumearen inguruan, edo gaiak hola eskatzen badu, ba zinea proiektatzen dugu, bai aurrentzat, bai gazteluentzat ere bai. Eta gero, lehen esan dizudan bezala, antzerkia antolatzen dugu, eta aurren kasuan aurrak eta gurasoak eta etortzen dira ongita maiz, baina helduen kasuan kostatzen zaigu jendea kulturetxera ekartzea, eta bueno, hemendik animatuko nuke jendea parte hartzeko egiten diren ekitaldi guztietan, ez? Ekitaldi eta ikuskizunetara, ez da? Bai. Osongi, antzerkirako ere erabili izan duzue? Bai, batez ere gehien bat guk programatzen dugunean antzerkia programatzen dugu. Eta gero kontzertuak eta olakotan, musika eskolak, eta guk ere bai, baina batez ere bai, antzerkian, antzokisarean gaude, Nafarroko antzokisarean barruan gaude gure bai, eta saiatzen gara. Eta herrian bada antzerketalderen bat hor noiz baita egin duzu? Bai, egin izan dugu, egin genuen aurten Txin Erratxo, urte bukaeran, Txin Erratxoren inguruko antzerki lan bat egin zen, baina bultzatzailea Jose Luis Ardoza izan zen, berak idatzen zuen testua eta herritarrek parte hartu zuten. Baita ere, 1312. Urtea Etxarriren sorrera pixka bat ere hori ospatzeko herritarrek, pertsonak baino gehiago, parte hartu zuten herri antzerki batean. Bai, saiatzen gara, baina Herri parte hartzailea dela esango zenuke edo ez? Parte hartzailea bai, baina egiten dira inbeste gauz, azkenean jendeak ere erabakitzen duela zertan parte hartu nahi duen eta denean ezin da. Bai, denean ezin da. Mi eskerra Maia, tartetxa eskaintzeagatik eta hurrengora arte. Bale, eskerrik asko zuei. Eta Etxarriaren asko herri-zerriren ibilbidearekin amaitzeko, nire alboan dut Jose Luis Erdozia, egunon? Egunon, bai, zi. Animatuko zinateke bisitak gidatu bat egitera guri gaur herriko txoko politienak erakusteko? Bai, politienak edo horietako batzuk gintzat, bai. Batzuk, hori da. Denbora ematen diguna. Bai, hori da. Orain nun aurkitzen gara? Orain txe, udaletxearen aurre-aurrean eta plazan. Plaza hau gainera ikusten duzuen oso zabala eta batez ere luzea da. Eta 1927an pixka bat bururatu zitzaion, orduan zen Toribio Asiain alkateari, holako platan ondoz edo betetzea. Orduan dirudienez jarri ziren modan platan ondoak. Eta herriko aur bakoitzak zeukan zoiz baten ardura. Herrigatzeko tarla bai. Eta orduan 1927an, beraz iaia, 100 urte dagoeneko. Hemen ditugula, eta batez ere agustuan eta aitza lederra ematen digute. Eta izango da, luzenetakoa, pasabidea... Nik ez dut uste, ikusi dudanik beste horrelako bat, bintzat. Horren itxia edo karratua eta luzea, ez? Era berean. Herria bera bizia da, bestela? Bai, herri hau, biztan lehen aldetik ez da oso ondia, ez? 2005 edo gutxi gora bera duzka. Baina, nik uste dut oso herri bizia izan dela beti danik. Ikusten da, bai, etengabe dabil jendea erosketak egitera, batera eta bestera. Bai, eta gero gauza batengatik edo beste batengatik ere nahiko ezaguna. Bai, hain txikia izateko. Eta ekitaldiak eta ere bastante antolatzen dira, nortasuna duen herria da. Bai, ni normalen beti kanpoan izan naiz lanean, ez oso urruti, baina kanpoan irakaskuntzan, eta beti komentatzen zidaten ezagunek eta, daukan biztaneko pururako, beti pentsatu izan dutela askoz biztane gehiago izango zituela. Horrek esan nahi du, baniko bizia dela, ez? Ezaguna da. Euskararen presentziari dagokionez, zenbateraino da posible euskaraz bizitzea Etxarrin? Ehuneko-ehunean posible da? Ehuneko-ehunean, bai. Gertatzen dena da, ez da egite, 80-ak edo
jakingo du. Bueno, jakinagian gehiagok, baina normalean erabilita, ba bueno, uneko 75-etik edo gora edo izan daiteke. Eta gero, ba bueno, beti da nik herri euskalduna izan da, eta beti toki gehienetan bezala, ba bueno, badaude batzuk, ba batez ere etorkin batzuk eta gutxi, hori egia esan. Ba, oraindik ere ez dutela ikasi, baina bestela herri euskalduna dela esan daiteke, UEMaren barruan dago. Ta, bai. Ondo iruditzen bazaizu, jarraituko dugu. Bai, ba, guazen nahi baduzu hori, pilotalekua edo, ez hori ikuste da. Bai. Venga, ondo. Bueno, José Luis, herriko pilotalekura ekarri gaituzu. Zer du berezitasunik? Bueno, berezitasuna nik esango nuke garai bateko eraikuntzen hori, ez? Zutabe horiek ikusten dituzue oso handiak egin zituzten hemen eutsi behar duenerako. Eta bueno, ba betidanik edo guk bintzat ezagutu dugun denbora pasatzeko edo tokirik egokiena herrian, Bueno, itxi uste dut, bueno, garai hortan, jartzen du, 1784an edo. Itxi zutela eta ordura arte ba, zen irekia edo. Pilota zaletasun handia da hemen? Bai, bai, handia da. Bueno, oraintxe bertan, bigarren mailako txapelduna herrikoa da, hau Bakaikoa. Eta duela gutxi arte izan ditugu Oroskar Lasa ere bai, Aitor Zubieta. Eta badira bai holako beste batzuk ere ba afizionatu mailan eta gazteetan eta nahiko ongi datoz eta bueno beti izaten da hemen aurrez beterik edo, ez? Pilota eskola ere bada herrian. Bai, pilota eskola dago, aspaldik gure pilota, uste dut duela izena. Eta neskak ere bai asko ibiltzen dira batez ere palan hemen. Baita ere. Eta bueno, badira ere hemen txapeldun batzuk, Aristorena, Aizpak eta bai hori. Bada zaletasuna. Bai, bai, handia, handia dago, bai, zaletasuna. Esan dezakeo, kirolen artean, ba, bueno, oikoena edo dela? Oikoena ez dakit, baina, bueno, futbolarekin eta txirrindularitzarekin ere, bai. Bai, hemen izan ditugu futbolari profesionalak ez dira egon, bueno, bat edo beste gari batean, baina beste txirrindularitzan ere hori izan ditugu, Oi Martinez eta Gorka Berdugo eta biak Euskaltelen eta... Bai. Puntako kirolariak ez dira esan eta orduan etxarri. Bai, gara izkoan, bai, eta... Bai. Eta kuriositatez, Etxarri Arana herriaren esanahia o izena nondi dator? Bueno, bi izen edo ditu, ez da Etxarri alde batetik eta Aranaz bestetik. Aranaz izango litzateke Arana, Arana gainera elkarte bat izan zen hemen 19. mendeia bukaera arte, Arainazko elkartea da esaten zutena. Eta horrek, ba bueno, nolait ere kudeatzen zituen bertako basoak eta soroak eta arlakoak, ez? Eta hor sartzen ziren Ergoienako hiru herriak, Lizarraga, Unanu eta Dorrau, eta Arbizu. Eta gero Lizarraga Bengoako kontzejua, Etxarriaren azkoa dena, eta Etxarri. Eta hori, esan bezala, ba, hori desagertu zen orduan. Aranatz, niretzat da Aran Aitz, edo beti egiten dio pixkat deia hor Beriain mendiari. Hemendik da ikusgarrien, beste tokietatik ikusten baduzu da, hori ez, mendilerro bat. Bai. Baina hemendik ikusten da justo konikoa ia bezala, ez da, eta oso oso bolita. Nik uste, ezin bestean hemen bizi ziren lehenak ere horri erreparatuko ziotela, eta seguraski zen hori Aran Aitz edo, ez? Aitzak markatzen duen edo Arana. Eta Etxarri berriz, ba bueno, hor, Michelenak eta esaten zuten Etxe eta Berri zirela bere osagaiak, baina ni ez nago bintzat horrekin ados, nik uste Etxe eta Arri izan daitezkela, honek Arturo Kampionek esaten zuen moduan, eta ez Etxe Arri gainera ez Arri zerez egina dagoen esateko, baizik eta sendotasuna edo norbait ere agertzeko eta egungo baluarte edo hain ezaguna dugun horretan nik uste dut euskarazko izena Etxarri beharko lukela. Gainera goratu behar dugu Euskal Herri osoan 4 Etxarri daudela, hiru Nafarroan eta beste bat Zuberoan. Eta horrek gainera herria izan baino lehen bazen ja hemen Etxarria. Eta Etxarri esaten zioten Aranazko lurraldean, honen antxo zazpigarren azkarren garaian mintzat bat zegoen, badun dorretxe bat zen, beraz hori baluarte edo bastida edo horako bat. Hemen Etxarrin aritzak dira ezagunak. Bai.
urte mordoa dituzten aritzen bilbide bat ere bada. Erakutsiko zeneguke txokoura? Ba, hemen dikero, nahi baduzue, plazatik pasatu eta joango gara. Eta eneko hori ez, aritzaren memoria edo parkea, eta hori, nahi baduzue pixkatiko ziko dugu orai. Oazen ba, venga. Bueno, Jose Luis, eneko aritzaren memoria parkera ekarri gaituzu? Bai, bueno, hemen ez da gila urte batzuk badarama hemen, eta prinsipioz hori ez, eneko aritzaren memoria da, eta Nafarroko historiaz edo ez, arduratuko da, eta, bueno, euskal historiaz eta pixka bat, eta baina neko geldi ikusten dut azken bola ban. Da, helburua da interpretazio zentro bat eraikitzea bai. Nafarroko historia zalduz, ez da? Bai, bai, hori da, hori da. Eta hor alboan kanpina da, ez da? Kanpina dugu, bai, ja 89tik hasita edo, eta, bueno, arrakasta handia duen kanpina da. Ikusten duzuenez, den arizti batean dago, horko zulo batean, danbolintxulo izena duen toponimoaren barruan, eta udan bintzat bete egiten da, eta aste santuan, eta horrela, eta maila niko handikoa edo goikoa dela. Bizkaitarrak eta batez ere asko, ez da? Bueno, bizkaitarrak, holandesak, ingelesak ere bai, eta gero, uste du katalanak ere eta etortzen direla, eta naparrak ere bai. Denetik, orduan. Bai, denetik, eta bueno, Gipuzkoako batzuk ere ja, urtero etortzen dira, eta bueno, ja hemen elkarteetako kide eta dira, eta bai, hemen pasatzen dute uda osoa, eta asteburu gehienak, eta bai. Orduan, etxarri, bastante bisita jasotzen dituzuen herria da, ez da? Bai, turista, eta gainera orain ikusiko dugun aritzarren ibilbidearekin, eta trikuarrien ibilbidearekin, eta jende asko harrimatzen da, bai. Urbilduko gara? Bai, hango gara, bai, esan da. Aritzarren ibilbidean gaude, ze leku lasaia, atsegina, zenbateko ibilbidea da gutxi gora bera? Bueno, honek, han kanpinaren ondotik, Leinubetik bertatik edo hasita, eta buelta guztia eman da, ez da gizte izango dituen, 3 kilometro dola, asko jota. Baina bereziki da politia abuztuan. Abuztuan hemen denbora guztia itzalean egiten duzu, bero dagoenean beste gainerako herria eta dena, hemen sartu eta gero entzuten dituzu, txoriak eta denbora guztian horretan, ez? Eta honen gaude guztu, iaia mutur batetik beste dara etorri gara, baina gero buelta egiten du beste ingurutik. Honen gaude Bordazelein. Bordazelei deitzen zaio gune honi. Bai, Bordazelei, eta hor pixka bat aurrerago dago Bordaburu. Bere garaian, segurazki hemen guk zotolak edo esaten ditugunak, eta bordak ganaduaren dakota bertan izan zirelako, aspaldi, ez? Eta gero, bueno, hemen ikusten duzu da, nik, bueno, Lirein edo esaten dio dana, nahiko Lireina delako hau, ez, arbola bi hankakin eta hori dena. Bere izena du orduan. Ez, izena hori da, nik personalki bai, esaten dio dana, bai. Ikusgarria da, bai. Eta hor, beste bi edo ikusiko ditugu orentxere bai, haiek dira askoz ere, beste modu batean ere bereziak. Eta gero, antxe daukagu beste baten, bueno, ba, aztarnak edo geratu direnak, guk epaitz esaten diogun hemen, epaitza. Behin botatzen den ondo jotzen zaionean arbola bati lurrean gelditzen dena. Gaztelaniaz tokon edo esaten den hori. Eta hori dago trontzaz botata da. Garai hartan. Urte batzu baditu hor du? Bai, 20. mendearen hasieran botatakoa izango da. Eta mantentzen da? Mantentzen da eta ikusgarri gainera. Bai, horla da. Bueno, hause dugu, esaten izuen arentxoago, nola trontzaz edo botazuten 20. mendearen, ez da git, ba, 20. amarkadan edo olako zerbait. Eta ikusten da nola dagoen hori ba moztuta, baina ia 100 urte edo, 80 urte edo izango ditu, hola botata tala ere, nola ikusten den, ihartzen ari da, geldi, baina urtetarako daukago. Hor behin egin genuen ere hemen antzerki lan bat, bueno, albaolako hori itxasontzia zela eta hori hemendik eraman zituzten aritzak. Sakanatik eraman ziren, ez da hori da? Eta antzerki moduko baten genuen, eta hori pirata bat heldu zen, maki pirata, eta altxorra gordeta zuen, gero itxasontzia egiteko,
eta ur guztiak bilatu behar zituzten aztarna batzuk jarraituz edo non zegoen altxorrota hemen sartu genuen. Eta hemen gordezuten. Orduan, bai, orbelez gero estali genuen eta altxorra jakina ziren nola izaten dira holako diru txanpon txokolatezkoak. Ah, hazi festa horrek. Bai, festa handia izan zuten. Eta Jose Luis, zuaitzenen izena nola da? Bueno, hori ere nire barruko izena da, nik nolabait ere ezagutzeko edo erabiltzen duena txopor da. Uh-huh. Txoporra da hori, ez, txikia eta lodikotea edo, ez? Uh-huh. Eta, bueno, honek ematen digu, lirainen iaia kontrakoa, ez? Eta, bueno, hemen bere perimetro guztia azalera edo hartzeko, ba, 8 persona da gutxi gora bera elkartuta la behar dira. Buelta guztia emateko? Bai. Bai. Lodia da, eh? Bai, oso lodia, eta gainera bitxia da, zeren azpia da oso lodia, eta gero berriz joaten da bizka bat, ez? Pintzen, eta bai, gora begira. Eta hori bizi-bizirik dago, bai? Bai, ba, bueno, eta hemen gaur ikusiko ditugun horien artean hirugarrena, ez lehenengo, hau, lirein bezalakoa, ez eta jopor bezalakoa. Hau ez berdina. Bai, ez handia, ez txikia, baina erabat bihurra. Eta hori bihur. Hemengo zenarekin hori jarri nenean, ikusi zenbat buelta dituen horre bere gorputzean edo, eta ez da gorre atzematerik zein dan zuzen doana, ez da alde batera edo bestera. Dena erabat bihurra da, bai. Nahasturi. Bai. Hain bihurre edo izan da, ba, noizbait moztuko balitz, ez espero dut inoiz ez moztea, honek emango luke hori ba, ekaia edo materiala oso ezin hobea ba, altzari gintzarako edo. Uh-huh. Zen horre olako, korapilo edo esaten diren horietako pilo bat izango dut horrek bakitzen ematen duena kolorea desberdina eta eta halako irudiak bezalakoak egiten ditu barruan, ez? Baina espero dezagun hau inoiz ez botatzea. Da, hemen bertan, ez, hiltzea eta behar dugu, hori da. Eta nahi duena etor dadila bertara ikustera, eta gero irudikatu dezala berak nolako egurra izan dezaken hor barruan, ez? Eta gaurko bisita amaitzeko azken geldialdia txoko eder honetan egingo dugu. Aipatzen zenidan egunkari bat edo liburu on bat irakurtzeko txoko ezin hobea dela, dudarik gabe. Hala da. Zeren denetatik daukazu hemen, hori, ez? Ba, kolorea alde batetik eta gaina urtean zehar aldatzen joaten den kolorea, orain berde daukagun bezala. Uh-huh. Soinua ere bai. Hor urak edo, ez? Ematen digun soinua. Eta urarekin batera ba, txoriena ere, bai, entzuten ditugu hortik. Bisita guztian ditugu. Bai, irudik gure atzetik da ditzala, baina nik uste desberdina direla. Bai. Eta gero, azkenik ere irakurtzeko txoko bat, gero toki baten non eseri, ez, bertan gustora, ba, hemen daukagu, ba, toponimia talerrean egindako hori, ez, alki hori. Uh-huh. Eta hor bertan jasotzen da toponimo edo eremu honetako izena, urbi jotzen den zui. Hori izango zen, izen osoa. Bai, osoa. Esaldi osoa da, baina toponimoa da, urbi jotzen den zui. Eta da, urbik jotzen duen zubi, edo izango genuke. Vale. Eta urbiak hemen ditugu, alde batetik iraigorriko erreka, lehen esaten genuen hori. Eta gero bestetik berri, zan atzetik edo, zure atzetik orain datorkiguna, eta hori da San Adriango edo erreka. Eta hemen elkartzen ziren biak, eta zubia beharrezkoa zen, zubia, ez hor ikusten dugun aurrean, asko zondiagoa zen, baina Berrenoako galtzadatik edo etortzen zena, eta zeharkatzeko hori, ez, erreka edo ibaitxo hau. Hori. Hor daukagu Berrenoako galtzada, Ertaroan eta Nafarroa eta Gipuzko alde honetatik bintzat, Goierri eta Sakana komunikatzeko zen bide bakarra. Zeren gero Lizarrustikoa eta askoz beranduagokoa da. Horiek berriagoak dira. Bai, eta orain hori ba, etxarriko jubilatu batzuk eta ari dira hori pixka bat agerian edo... Berreskuratzen. Hori da. Proiektu politia. Bai. Ba, Jose Luis, placer bat izan da paraje hauek hain ondo ezagutzen dikun batek gidaturik ezagutzea. Eta mi esker. Bueno, eta horrengora arte. Hori, nahi duzuen arte, zeren gauza askoz gehiago daude, zerak usteko. Gaurko errezerri saioari amaiera eman beharrean gaude. Bukadina disfrutatu duzuelakoan, ongi izan eta hurrengo saiora arte. Ikusleok hauxe izan da guztia gaurkoz. Gustuko izan duzuelakoan, hurrengo errezerri saiora arte.